Sofia, musika maite zuen beia. Sofia landan bizi da. Musikak zoratzen du. Abestea gustuko du eta musika manaldiak egiten dituenean, bere familia eta lagunak posarren geratzen dira. Egun batean, musikako txapelketa garrantzitsu bat antolatu da. Herrialde guztietako orkestrak parte hartzera gonbidatuta daude. Parte hartu nahi dut, ea zorte hona dudan. Die Sofiak bere lagunei. Agian, orkestraren batean aurkituko dut lana. Irira joan nahi alduzu? Galdetu du bere amak eskatuta. Utzi nahi gaituzu. Oio egin du aitak. Eta gure gaueko kontziertoak? Esan dute lagunek triste. Entzun! Esan du Jorgek zaldi zaharrak. Guztiok, pixka bat beldurtuta egon arren, Sofiak arrazoia du. Saiatu beharrean dago, talentua dauka eta lortu egingo du. Jorgek konbentzitu ditu. Irteteko egunean, guztiok laguntzen dute Sofia geltokiraino. Azkenean, iritsi da Sofia hiri handira. Sofia, egunkaria eta hiriko planoa erosi ondoren, kafetegi bateko terrazan eseri da lan eskaintzak irakurtzeko. Orkestraskok musikariak behar dituzte. Ea ba, ikus dezagun, hauze? Irribarre Dizdiratsuaren orkestra handia. Hemendik oso gertu dago. Bai izen berezia. Goazen ba. Lanagatik altzatoz? Ezken neukan asmorik, belar jalerik kontratatzeko. Baina hemen zaudela, pasa. Pasa zaitez. Sofiak korrika batean alde egin du. Arreta gehiago jarri behar diot orkestraren izenari, pentsatu du. Ala jaina, belar jale musika zaleak. Ni belar jalea naiz, guazen ba. Lonogotik pasatoz sentitzen dut maitea. Pisu gehiagoko musikaria bilatzen ari gara. Zer ikusirik dauka pisuak musikarekin? Esan du Sofiak. Hausnarkarien harmonia. Nik hausnartzen dut. Guazen ba. Lanagatik alzatoz? Sentitzen dut maitea, ez duzu tailarik ematen. Zer ikusirik dauka tailak musikarekin? Haserretu da Sofia. Ara, adardun animalien musika elkartea. Nik adarrak ditut, guazen ba. Lanagatik alzatoz? Sentitzen duz maitea, baina zure adarrak ez dira gureak bezain handiak. Zer ikusirik daukate adarrek musikarekin? Haserretu da biziki Sofia. Bei orkestra taldea. Ni beia naiz, guazen ba. Ah, ez da pentsatu ere, gure taldean bei marroirik ez. Zer ikusirik dauka koloreak musikarekin? Esan du saminduta Sofiak. Ara, behi bertutetsuak. Ni, behia naiz, guazen ba. Lanagatik alzatoz, ene, bihotze sentitzen dut maitea.
baina nire ustez zu ez zara gure orkestarako behar beste dotorea. Zelako pigen taldea! Ezaten du Sofia Kaserre. Baina zer ikusi daukat dotoreziak musikarekin? Berriz ere, egunkaria hartu eta... Ara, Behi Zoroen orkestra handia. Ni Behia naiz eta amorru zoratuta nago. Oazen ba. Lanagatik altzatoz. Sar zaitez, sar zaitez. Zenbat eta gehiago izan. Orduan eta hobeto pasatuko dugu. Elbide zerratu naizela uste dut. Esaten du Sofiak zeselduz. Sofia adorerik gabe dago erabat. Txakur orkestra erreala. Katu urrumakorrak. Zertarako jarraitu. Etxera bueltatzerik baino ez daukat. Triste, geltokiko kafetegian esertzen da. Ze emakume, ez aldoaz ondo gauzak? Galdetzen dio interesez kamareruak. Sofiak bere zorigaitz guztiak kontatzen dizkio kamareruari. Oi, ez nau bat ere harritzen emakume, orkestra hauek ez dute deus ez balio, ez dute benetan musika maite. Ni neu musikaria naiz eta egoera berdina jasan izan dut. Ilea luzegia edo motzegia neukan, belarriak eroriak, muturra zorrotzegia, ez nuen altuera, kolore ez da pedigri egokia ere. Orduan, zagatik ez dugu guk geuk orkestra bat sortzen? Ez du inorrere kontratatuko, ez bada bere talentuagatik. Utzi dasune eure burua orkesten, Sofia naiz. Emaida zubostekoa emakume, ni Telonius naiz. Oso ondo Telonius, eta deitu idazu Sofia. Sofiak eta Teloniusek egunkarian iragarki bat jarri dute eta kandidatuek ilara egiten dute. Biek behar besteko denbora hartzen dute musikari guztiak arreta zentzuteko. Denbora tarte baten ondoren, lau musikari bikain kontratatu dituzte. Ez nuen lanik aurkitzen argalegia izateagatik. Nire kasuan zurezko hankagatik zen. Ni potoloa egoteagatik ez ninduten onartzen. Bani, gainontzeko txoek zentiberegia ikusten ninduten. Sofiak, musikaren lagunak izena, ematen dio taldeari. Eta noski... Txapelketa irabazten dute!